Guardian eta mila esker gerturatu zareten guztiei. Eskatu dizuegu prentza aurreko hontara gerturatzeko. Aurreko ikasturtean martxoak 8an Leioako ikasle feministok jasan genuen erasoa dela eta. Duela hilabete batzuk gertaturikoa gogora ekartzeko asmoarekin gatoz. Izan ere, baina eta berriz salatu dugun arren, ez dugu ganorazko erantzunik jaso. Ez dugu onartuko pertsona zehatz batzuei komeni zaien arren, gertaera hau mahai gainetik kendu eta aztea. Bere garaian azaldu genuen bezala, martxoaren 8an, emakume langilearen nazioarteko eguna zela eta EHU-ko kampusetan egitarau bat antolatu genuen unibertsitateko talde feministok. Hainbat ekintzen artean, emakumeok grebara batzeko asmoarekin, jarbas deritzen ekintza bat antolatu genuen. Orokorrean erantzun positiboa jaso zen, izan ere, Euskal Herrian ez ezik, nazioartean ere greba deituta zegoen. Horrez gain, Bizkaiko kampuseko errektore ordeak malgutasuna eskatu zuen emakume ikasleok grebara oztoporik izan ez denezan. Gainontzako fakultateetan egin genuen moduan, medikuntza eta erizaintzako fakultateetan ere ateak jo genituen, emakumeek kaldera irtetera gonbidatuz. Bertan, kirurgia saileko timbrea jo ostean, bere honetik aterata zegoen gizonezko irakasle bat, bere bulegotik irten zen. Oso modu bortitzean, bastoi bat eskuan zuela gurekiko astinduz, eta hainbat irain eta mesteretsu erabiliz. Atea itxi eta guk musikarekin jarraitzen genuela, berriro irten zen jarrera berberarekin. Oraingoan ordea, gutako bi jotzea lortu zuen. Hots, EHU-ko irakasle den gizonezko batek, bi ikasle emakumezko makila batekin jo zituen. Hori irakasle horren izaera bortitzaren adierazle nahikoa izango ez balitz, fakultate honetako zenbait irakaslek, langilek eta ikaslek hainbat urtetan zehar salatu dute jarrera zapaltzaileak izan dituela etengabe. Ez soilik emakumeen kontra, baita gainontzeko kolektibo gutxietsiren aurka ere. Horrez gain, duen botereaz jakitun izanik, martxoak 8aren aurreko egunetan grebaren aurkako jarrera irmoa saldu zuen, eta grebara batzeko oztopa handia jarri zituen emakumezko ikasleei. Naiz eta aipatu dugun bezala EHUk honekiko bat egitearen aldeko jarrera erakutsi zuen. Beraz, gure ustez, egun hartan irakasle honek izandako jarrera ezin dugu ulertu jokabide isolatu gisa, baizik eta emakumeon aurkako jarrera orokor baten azken muga. Hau ikusita, guk argi genuen erantzun bat eman behar zitzaiola egorari, baina oztopo larriak aurkitu genituen bidean. Erasoa burutu zuen gizona ez da edozein irakasle. EHUn zein beste instituzio batzuetan kargu garrantzitsuak ditu, eta kontaktu sare zabala. Unibertsitatearen barnean, bertan botere handia du, eta medikuntza eta erizaintzako fakultateko irakasleen etorkizunean baldintzatzailea da. Hau dela eta gutako askok haien ibilbide profesionala zapuztuta ikusten zezaketenez, irakasle horre honen bendeta pertsonala batengatik erabaki genuen bide judiziala ez jarraitzea. EHUn interesekua izango zalakuan, errektoretzaren berdintasun sailera jo gendun babes eta laguntza bila. Lehen alpeatu legez, grebaren aldeko jarreria azaldua zeukan errektoretzak aurretik, eta berdintasuneko sailak protokolo barrizea aurkeztu eban ikasturte azikeron. Edo zen kolektibo gitxietziko kideak eraso bat jasan ez gero babesa eskeniz. Guk eskuak lotuta geneukan zalez, gure konfizantzia jarri gendun EHUn gan. Hainbat irakasleaz, medikuntzako dekanotziaz, errektoretziaz eta berdintasun sailaz hitz egin gendun. Azken honek, esan eskun irakasle honi espedientia irekitzeko prozesua martxan jarriko zala eta guba besteko intentzioa zeukala. Prozesuaren hasikeria ordea nahiko iluna izan zen. EHUko sail ezberdinen artean eztabaidak hasi zirian eta orokorrian danak eskuak lotuta zeukezela ulertarazi zuen. Alkarri erantzuna egotziz aritzu zirian gut artean izanik. Bazirudien, inorek ez ebala eskuartu nahi. Azkenian, barne espedientia irekiko ebela jakinarazi euskuen. Ez da bai dauek iraun bitxartian ikasturte amaieria iritsi zan. Eta hondik be, ez gendun izan prozesuen berri. Ez genekiun prozesuak aurrera jarraitzen eban, ala ez. Uztailean ordia, erasuaren egunian bertan zeuazan gutako batzuk testigantzak ematera deitxuak izan zirian. Nabarmendu nahi dugu, testigantza honek ematen ebesen ikasliak deserosotasuna azaldu ebela testigantzak emateko prozesuen inguruan. Egoera oso bortitza izan zala salatuz.
Lehenik eta behin, bakarka eta egunez berdinetan izan ziren deituak testigantzia ematera. Honek, noski, bakarrik eta izolatu eta sentiarazi aldau edono. Behin bertara iritsita, hiru funtzionarok jasotze ben testigantzia. Prozesu honetan be, ikasle hauek hainbat arazo eukie bezen. Ala nola, testigantza gaztelera zematera behartuak izan zirian, izatez euskalduna dan instituzio publiko baten, hain zuzen be. Horrez gain, etengabe ikaslien bertzinoietan kontraesainak bilatzen eta testigantzak deslegitimatzen saiatu zirian. Hasiera baten, biktimatzat errekonozitu gintun instituzioiak, bortizki eta mehatxuka erasotzaile moduan aurkezte saiatu zan. Gure helburua irakasle hau bere postutik kentzea izan da hasieratik. Ikasleak eraso gehiago jasateko arriskuan egonen zitezen, eta bendeta pertsonalen arriskua ez izateko. Hau luzerako joango zelakoan, EHUri eskatu genion behintzat erasotzaileak publikoki barkamena eskatzen. Aurretik azaldutako prozesu lazgarria jasan ondoren, gaur egun ez dugu inolako barkamenik jaso. Aitzitik, erasotzailea inongo damurik gabe dabil fakultatean zehar, mespretsua erakutsiz mugimendu feministarekin lotzen duen ikasle orori. Erasotua izan zen emakumetako batek, oraindik ere klaseetan eta pasilloetatik ikusten du. Beste eraso bat jasan dezakelarik edozein momentutan. EHUri galdetu diogunean ea inbeste denbora eta gero nola doan aurreko ikasturtean martxan jarritako prozesua, hau izan da jasotako erantzuna. Espedientatuari, hots, erasotzaileari soilik emango zaiola emaitzaren berri. Beraz, erasoak jasan zuten emakumeek ez dute babesik jaso. EHU hauek errudun sentiarazten saiatu da, eta prozesu administratiboa amaitzean biktimek ez dute hartutako erabakien berri izango. Guretzako, EHUk izan duen erantzun bakarra konplizitatea izan da. Argi dago EHUk beti zapaltzailearen alde egiten duela. Sistema erreproduzitzeko instituzioa den aldetik, bere organoak darabiltza etengabe unibertsitatean ematen diren zapalkuntzak babestu eta betikotzeko. Kanpora begira eta paperaren gainean, EHUk bere burua instituzio progresista eta feminista gisa aurkezten du. Eman diren aldaketak antzezlan hutsa izan dira ordea. Eta erasoen aurkako protokoloak berak praktikan ez du balio zapalduak garen ikasleak babesteko. Egoera honen aurrean, EHUk izan duen jarrerak argi utzi du bere feminismoa aurpegi garbiketa hutsa baino ez dela. Prozesu honekin erakutsi du bere benetako izaera. Honelako erasoen aurrean, erasotzailearen anonimotasuna eta privilegioa babestu dituen instituzio bat. Biktimak alde batera utzi dituena. Agerian geratu da EHUk ez duela heteropatriarkatua suntsitzeko interesik. Aitzitik, hau betikotzeko mekanismoak sortzen ditu. Errektoretza erasoa itxilarazten saiatu da. Noski, ez daiolako komeni bere irudiona loituko duen ezer komunikabideetan agertzea. Baina hemen gaude gu beste behin, gure garrasia itoko ez dutela erakusteko. Soinurik atera gabe, txiki eta beldurturik nahi gaituzte. Baina gure amurrua eta aserrea dira lortu duten gauza bakarra. Jada ez gatoz soilik martxoak 8ko erasoa salatzera. EHUk duen jarrera pasiboa ere salatu nahi dugu. Hau eraso bat gehiago izanik. Ez da soilik EHUk ez gaituela babestu, baizik eta konplize dela. Argi izan dezatela EHUk eta gainontzeko instituzioek ez gaituztela isilduko. Borrokan jarraituko dugula. Eta azkenik, agur bat, tamuxu bat, gaur hemen ez dauden kide guztientzat, osasungintzako kideentzat, bildurturik daudelako EHUk ez dielako babesik eman. Gora borroka feminista! Gora!